Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. 2009an Suntari Flowers enpresak larroxa urdin bat aurkeztu zuen Japonean. Larroxa urdinak, arroz urrezkoa, GEOak dira. Bakizu zer dien GEOak? Jango zenuke GEO bat? Transgenikoak. Genetikoki eraldatutako organismoak dira. Jakin ezazu, seguraski transgenikoak jan dituzula, gure aratxe goxoak transgenikoekin elikatzen direlako. Baina zertara dator hainbeste zalaparta? Azken finean, gizakiak beti eraldatu du bere inguruko organismoen eredu genetikoa. Inguruko behi baten errape onenak aukeratuz, edo hazi handienak dituen artoak, zer gertatzen da hemen? Azken finean, laborategian aldatu edo belai batean ez alda gauza berdina? Ala zerbait komplikatuago dago hemen. Zer gertatzen da hemen? Transgenikoen kontrako konspirazio bat dago? Ala transgenikoak sustatzeko konspirazio bat? Gaurko saioa, transgenikoak. Lehenik omenalditxo bat gure Nafarroa xarmant honetako ekosistemei. Natura 2000 sarean baitaudere Aragoi eta Arga ibaien beheko tarteak. Ibai eder horien akaberako tarteak egiazko korridore ekologikoak dira, landare eta animalientzat. Hala nola, zurtzuri basoentzat edo ikarabentzat. Era askotako ingurunez osaturiko pasabideak dira, bizibideak, eta horri esker, animaliak ibaietan gora eta behera ibiltzen dira, habitata galtzeko beldurrik gabe. Haien artean, bisoi europarra dago. Hau da, galtzeko arriskurik handienetakoa duen ugaztun espezietako bat mundu osoan. Leku honetan finkatu da, arras egokia baita berarentzat. Eta transgenikoez solasteko gaurko saioan Peio Etxe Txikia ene Nafarroako lehendakariarekin egongo gara. Baina lehenik Iker Aranjuelori galdetu diogu ea transgenikoak zer diren. Iker Aranjuelo bai, benetazko zientzialaria, bata zuria eta guzti. Landare transgenikoak dira bere informazio genetikoa eraldatuta duten landareak. Orduan izan daiteke eraldaketa motak, batetik gene zehatz baten edukia espresioa handitzea eta aurkakoa, espresioa gutxitzea. Orduan hau lortzeko daude baliabidez berdinak, ikustote arrezena dela ulertzeko adibide bat jartzea. Imaginatu nahi dugula lortu tomate bat ur gabeziaren aurrean produzio maila handia dituena. Orduan hori egiteko ze prozesu erabil daitezke? Batetik egin behar da landarearen ADN-a isolatu, bestaldetik adibidez kaktus bat, badakigu ur gutxirekin nahiko ongi moldatzen direla, kaktusaren DNA isolatu ere, orduan egin behar duguna da ur gabeziaren baldintzatan jakin ze genek daukaten pixkat ahalbidetzen duten produkzio gehiago izatea. Orduan badakigunean, gen hori zein den badakigunean, egiten dugu gen hori isolatu, orduan kaktusean isolatzen dugu eta tomatean sartzen dugu. Orduan horrela edukiko genuke tomate bat, kaktusaren geneak sartuta dituenak eta normalki landare horrek izango luke tomate berri horrek, izan genezake kakotxartean, izango luke gaitasuna ekoizteko hobeto ur gutxirekin. Hor esan dute adibide hori ur gabezia, edo beste aukerak izan daitezke hori temperatura igoerari hobekin erantzungo dien geneak isolatzea, edo fertilizante gutxikorekin
gutxiagorekin gehiago ekoiztuko duen tomatea pixkat gauza da, ikustea ze genek daukaten eragina guk nahi dugun prozesu horretan. Gen hori isolatzea eta nahi dugun landarean jartzea. Beste aukera da, esan bezala hori, gen hori sartzea adibidez, ezakit ikusi zuen tomate beltza delakoa. Kasu horretan ze egin da. Tomate beltz hori ez da era naturalean sortu, esan dezake. Egin da mahatxetik isolatu da gen bat, gen horrek egiten du pigmento bat, antocianina bat sortu. Claro, mahatxean, gen hori sartu da tomate batean eta gen hori sartzean tomatean landare horrek dauka gaitasuna bere tomatea sortzen denean ematea kolore beltz hori. Hori litzateke adibide garbi bat uste. Bueno, Felipe Etxetxikiarekin gaude, N Nafarroako koordinatzailea. Gaur torri gara gai, haundi batekin, ez da gai makala gaurkoa, egunon, Felipe? Egunon zui ere. Gaur transgeniko eta solastuko gara, retoa, batu datzu hor, erronka. Orduan, hasiko gara, espazioizu import, galdera, pentsatzen dut, zailenetik, bota behar den galdera horretatik, osasunerekin zer ikusia duen galdera horrekin. Eta, ez dakit gizakiak hola pixket irrazionalak garen, zer gertatzen den hemen, beldurra dugun eta beldur hori ez dagoen nolabait ere funtsatua, edo badira motiboak transgeniko ez pixkat mesfidati ibiltzeko? Bai, zuk esan duzun bezala, beldurtiak gara askotan, eta beldurra librea da gainea, ez? Eta holako gai batekin oso zaila da edo ezagutzea benetan ze eragina duen osasunean, baina, zientifikoek esaten dutenez orokorrean ez dualako kalterik ere sortzen. Aipatzen dute hor, alergiak eta izaten direla, edo gen jakin batek aktibatu dezakela antibiotikoen kontrako zera bat, eta horrek antibiotikoen eragina deuseztatu, esaten dute kutsadurak ere izaten direla, agian forrajetarako sortutako arto bat sartzen dela elikadura katean, eta hori ez zegoen nolabait aurre ikusia, nahiz eta gero kalterik ez izan, eta beldurra behar da, dudik gabe, beldurra behar da, bai. Eta hori izango zen ez, pixke gure giza osasunaraz solasten nahi garena, baina, saio honetan ere interesatzen zaigu gure osasuna modu zabal batean, eta horrek inplikatzen du ere, naturaren osasuna ez. Eta orduen, handitzetan ere, transgenikoi egiten zaien kritika bat da, naturan dena lotuta dagoela eta gauzak ez direla hor kasilla batean geldirik aislatuak geratzen, eta zuk belai batean patzen baituzu transgenikoak, horrat etortzen dira txoriak eta erleak, eta azio horiek eta gen horiek zabaltzen ahal dituztela inguruko, landare eta animalietara. Eta horrezakit, arriskurik dagoen edo ez. Bai, arriskua badago eta gainera gauzak ere gertatu dira. Ez da gauza bera laborategi batean edo tomate batzuekin edo proba batzuk egitea edo investigazio bat egitea, eta gainera, uste dugu horri ere ez zaiola itxi behar, investigazioak aurrera jarraitu behar du. Baina gero naturan aske, zuk esan duzun bezala, landare horiek nolabait genetikoki aldatuta dauden landare horiek gero kruzatzen dira beste batzuekin, bere espezierekin, gero batez ere beldurra handia da insektoei ze eragina egiten dien, gainera, normalean holako batez ere egin diren genetikoki aldatu diren landare horiek batez ere horretara daude zuzenduak, ez? Nolabait insekto jakin baten aurka eragiten duelako, ez? Proteina bat sortzen duelako, horrek toksina bat, eta insekto jakin batek normalean oso espezifikoa izaten da, adibidez hori artoan gertatzen da, eta insekto hori hil egiten da. Nork esaten du gero gen horrek edo ez dela mutazio bat izango, ez dela zabalduko, hori da arriskurik handiena, ez? Orduan hori nolabait behin zabaltzeakin gero kontrolatzea oso zaila litzatekelako, ez? Eta adibidez gauza hauekin, badakigu estatu batuetan eta bai izaten direla igual pixket malguagoak, ez? Baina Europan normalki igual pixket zurrunagoak edo izaten dire gauza honekin, ez? Eta, ez dakit pixket badakizun justo arrisku guzi hauen gatik edo Europan pixket afera nola dagoen. Hemen erosten alda, adibidez supermerkatuan transgeniko bat, landatzen alda? Bai, bi maila horiek daude, ez? Bat zer landatzen alden, eta uste dut momentu honetan Europan artoa bakarrik landatzen aldera, eta gainera ez toki guztietan, badakite estatu espainolean baietz,
Portugal, Estatu Espainola, ez dakit hor Txekia, Eslovakia, 3-4, ez dakit, 5 ez zenbat herrialde diren, eta beste gehienetan debekatuta dago baita landatzea ere. Kontsumoa beriz, komerzializazioa, horriz bada organismo bat pixkat hori regulatzen duena, eta zer sartzen alden, zer ez alden sartzen Europara, baina batez ere kanpotik etorrita, Ameriketetik edo Txinatik etorrita, produktu askotan dago. Gainera uste dut behartuta daudela nolabait etiketan edo zehaztea bakarrik 9%tik gorako, ez dakit, pixuan edo nola neurtzen duten, zera balin bada, transgeniko hori, portzentaje hori edo 9% hori baina handiagoa balin bada. Hori, kanpotik egarritako pentsuetan eta horrela. Ba, ez bakarrik pentsuetan, pentsuetan asko. Pentsuetan, ja mugarik ez dago. Hemengo pentsuak asko harto gehiena kanpotik etartzen da, soja ere bai, sojaia dena, eta horre aziendak eta elikatzeko hori erabiltzen da. Ari nintzen gure kontsumorako, gizakion kontsumorako, hor bada beste normatiba bat edo etiketatu horretan bakarrik jartzen alda 9% hori goitik balin badago. Orduan traza moduan seguraski produktu askotan jakin gabe ari gara seguraski konsumitzen. Nik aitu dut ere, naiz eta herrialde batzutan ekoizten alden, Espainian dela herrialdea non akaso gehien ekoizten den eta. Eta aipatu duzu, artoa dela gehien ekoizten dena izatekotan Europar Batasunan, eta Nafarroan ere, hoixen da, ez? Arto transgenikoa bai badugula. Hoixe, bai, bakarra da. Transgeniko landatzen alden transgeniko bakarra artoa da. Arto mota jakin bat, ez da nola izan duen, mon ez dakit zenbat, 508, ez dakit zenbaki bat ere badu. Eta, bai, estatu mailan batez ere Katalunian eta esaten da, baina Nafarroan ere, azkeneko datuak begiratzen egon nintzen, zuek deitu ondoren, eta 9.000 hektarea inguru, orduan badira hektarea desente, azkeneko, regadio transformazio hauekin, artoa nahiko landatua izan den, landarea izan da, eta gehiena transgenikoa. Eta Nafarroan bakizu hori gora doan edo ez, edo... Nahiko egonkorra da, 7.000-9.000 hektare urtero horri biltzen dira. Askotan ez du markatzen transgeniko izan edo ez, baizik eta merkatuan nola dagoen, ez dakit, Ribera aldean adibidez ohituagoa daude betiko regadioekin eta nolabait gizakiari zuzendutako barazkiak egiten, baina regadio berri hauetan batez ere artoa jarri da. Hemengo nekazaritza argia gutxiago dagoelako ere, Riberan baino, eta gehiago jo dute olako estensiboetara, batez ere uraren kasuan, regadio biltzen den kasuetan artoara. Orduan, bai, asko hazi da. Eta hartoi gero, seguraski esportatzen da kanpora edo... Edo hemen bertan, badirudi Nafarroa ikusten duzu hemendik Tuterara joaten zara eta alekiak bai garagarra, bai artoa, bai garia ugari dagoela, baina benetan falta dugu. Importatu gehiago egiten dugu kanpora atera baino. Azkenean horre granja asko dagoelako, bai esne behiak, bai txerriak, eta gezurra dirudi, baina aleki importatzailea gara bai. Eta pixket, sartzen igual transgenikoek izaten alduten kalteetan, ez? Ekologismotik handizetan kritikatzen zaiona ez dan ikustea inbertze, nolabait ere osasuneko kaltegarriak direla, edo sikiera ez da ere igual kezka nagusia inguruko bioaniztasunean eta izaten alduen kaltea, baizik eta da modelo baten inguruko kezka, ez? Zeren azkenean, bai transgenikoek ekartzen dutena da, seguraski modelo bat erabat intentsiboa, seguraski lurran ekatzen duena handiz, horrek behar ditu pestizidan dana bat, kimikoan dana bat, eta nolabait ere horrek hartzen du modelo intentsibo industrial bat, ekologisten aburuz ez dena nolabait ere jasangarria, ez? Eta igual kritikatzen dutena gehien bat da hori, ez? Horrek sartzen digula olako trampa batean, zepo batean, eta ez duela atera biderik. Bai, hala da. Gaina askotan ahaztutzen zaigu ez, baina gizakiok ere ekosistemaren parte gara, ekologiaren parte gara. Orduan, ekonomia ere gizakion osasunerako herramienta nagusietako bada. Ez badago nolabait aberastasuna gutxi gora bera edo neurri batean partekatuta, horrek beste ondorio batzuk badakartza. Orduan hori ere nik ulertzen dut edo guk ulertu behar dugu hori ere ekologia dela. Eta ez bakarrik organismo genetiko hauen edo aldatutako hauen erabileragatik, beste arrazoi batzuengatik ere bai.
Azkeneko, bueno, gure kongresuaren izan berria da, eta gure lelo hori izan da, ez, nekazaritza nekazarion esku. Eta olako nekazaritzak hori ere ekartzen du, ez, nolabait dependentzia bat sortzen du gero hazi hortan ere. Nolabait nagusitzen dira hazi horiek, beste batzuk utziz joaten dira, eta galduz, hor ekologiare importantea da, betiko ekologia, edo bioaniztasun hori ere galtzen joaten da, eta dependentzia bat sortzen dute. Erosi behar diezu bai ala bai hazia hauei, patenteak daudelako, edo antzua delako hurrengo generazioan hazi hori, eta bai horrek ere ekartzen du nolabait aberastasunaren konzentrazio bat, ez? Eta aldi berean nekazaritza modelo bat, orduan bai, alde hortatik kalte nagusia guk ere uste dugu hortik eta datorrela. Osea, errango zenuke transgenikoa dela nolabait ere derrigorrez enpresa hundiendako modelo bat, eta ez nekazari txikiendako zerbait bideragarria? Bueno, handiak eta txikiak denak erabiltzen aldute. Azkeneko urteetan irizpidea izan da batez ekoizpena, ez? Eta nolabait hauek hori errezten dute. Ekoizpen seguruagoa izaten, adibidez artoa zergaitik jartzen da arto hori eta ez bestea. Berez arto horrek ez du proteina gehiago, ez du da insekto jakin baten kontrako berez sartua duen insektizida bat nolabait esateko, ez? Insekto horrek jaten duenean hil egiten da. Hori besteekin ezin dugu egin, eta galerak etortzen dira hortik. Orduan, bai handiek eta bai txikiak guztiek erabiltzen dute. Egia da, nekazaritza modeloa, transgenikotik aparte, beste arrazoi batzuengatik ere modelo bat nagusitzen ari dela, ez? Momentu honetan, ari gara Ameriketatik artoa ekartzen, seguraski transporte oso merkea izan delako orain arte. Eta nolabait horrek ekarri du, hemen aziendak edo txerriak edo eta olioak batez ere izugarri azitzea horko merkatua, eta gero gainera haragi hori Txinara joatea. Hor gauza asko da, ez da bakarrik transgenikoen izatea edo ez izatea, ez? Modelo horretan beste harrapatuta gaude, beste arrazoi batzuengatik ere, ez? Ekonomia bera nola goen antolatuta nolabait esateko. Nik ekonomia ez handiz ez dut ulertzen, baina, pentsatzen dut ere bai, adibidez, hemengo abere handitza ere etxak eta elikatzen dire pentsuakin, ekartzen dela Brasiletik eta Argentinatik, ez? Hor, soia eta artoa transgeniko izaten dela. Orduan, nik ez dakit modelo ez transgeniko bat izango bagenu, kaso, ez dakit, ez? Bultzatzen alko zen hemengo ekoizpena eta, ez? Pixket, ekonomia lokalago bat egitea ere, eta onura hori izaten aldu, kaso? Bai. Hori da helburua, ez? Guk nekazari sindikatu bezala gure helburua hori da, ez? Hemengo nolabait forrajeekin, hemengo ekoizpenarekin nolabait moldatzea. Baina ez dago lotura bat euneko unean, transgenikoak daudenez hau gertatzen da. Hau gertatzeko beste arrazoi batzuk daude. Beste arrazoi batzuk nolabait ekonomia nola dagoen antolatuta, ez? Transgenikorik ez balego ere, seguraski kanpotik aleki pila bat ekartzen ariko gineke berdin-berdin. Han seguraski ekoiztea askoz merkeagoa delako hemen baino, eta han ere nekazari txikiak desagertuz joan direlako, eta han ere nekazaritza zoritxarrez nolabait jende aberatsak lehenengo sektorean nolabait fijatu dira, edo seguraski transformazioa eta distribuzioa haien eskuetan dago, baina orain produzioan ere gero eta gehiago ikusten dugu jende hau sartzen ari dela, ez? Orduan tristea litzeke, betiko nekazarien esku egon bada orain arte gutxi gora bera, hauen esku uztea, hauek negozioari begiratzen diote elikadurari edo ekologiari baino gehiago, ez? Orduan pixka bat uste dugu hor mugak jarri behar dela, baita ere ez bakarrik ekonomiak ero ematen dituen mugak edo ofertak edo demandak, baizik legez ere hasi beharko dugula pentsatzen, nekazariak nahi baditugu eta herrietan jendea nahi badugu, ezin da utzi lehenengo sektorea hauen eskutan. Lau edo multinazionalak edo fondo inbertsioak edo uste dugu nekazaritza betiko nekazarien eskuan asko hobeki dagoela. Hoi da, hitz batean errango genuke, transgenikoek behintzat badutena da, bultzatzen dutena dela, seguraski multinazionala handien modelo bat, ez? Eta horrek ez duela hemen onura handitzik egiten nekazari txikiei, landa eremuaren despopulazioari eta bar. Pixket horrekin segituz, hitz batean, eneren postura transgenikoen inguruan, zein da? Transgenikoen inguruan, ja sistematiko genik ez esango nuke. Ez dugula
benetan begiratu beharko nuke beharrezkoak aldira. Betiko elikadurarekin ez gara, o betiko landarekin ez gara gai nolabait munduari jaten emateko. Horre ikusten badituzu datuak esaten da sortzen den elikadura eren bat galdu egiten dela, basurara joaten dela. Hobetzeko gauza asko dago. Transgenikoek produzio gehiago ekarri dute, seguraski bai zehozek gehiago ekarri dute. Eta ez dakit nik populazioa zenbat haziko den, eta lur nahikorik izango dugun, nik ez dut esaten nolabait investigazioa edo gauza horiek begiratu behar ez direnik. Adibide argi bat zera da, esaten dute insulina adibidez, momentu honetan dena transgenikoa sortzen omen da. Eta horrek asko erreztu du, eta bueno, soluzioak badira, ezin dugu utzi nolabait investigazioa edo zientzia ezin dugu baztertu. Baina benetan, nekazaritzan galdetu behar dugu beharrezkoa alda, eta momentu honetan guk uste dugu ezetz. Badela landare nahikoa, produzio nahikoa, eta beste modu bat fitosanitario gutxiago erabiliz ere bai, azkenean lehenengo mundu honetan mintzat janaria sobran daukagu. Falta dena, hobeki repartitzea eta janari hori mundu guztira iristea, ez? Eta erraten duten bertze gauzetako bat da, transgenikoek bai laguntzen aldutela etorkizuneko aldaketei aurre egiten, adibidez, beroketa klimatikoarena eta ez, berora hobe adaptatzen. Badago alternatibarik nolabait ere horri aurre egiteko betiko nekazaritza modeloekin? Bai, guk uste dugu hori dela alternatiba, betiko nekazaritza. Adibidez, soja sortzeko orduan. Esaten dute, sartu diote gen jakin bat, eta horrek nolabait errezten du glifosatoari aurre egiten. Beste landare guztiak galtzen dira, hori alda behar dugu nekazaritza. Horrek salbatuko ditu, guk uste dugu ez. Horrek beste ondorio batzuk ere baditu. Bai, seguraski beste belar txarrak esaten dugun horiek alduko dira, eta guk nahi dugun landare horrek aurrera egingo du errezago. Baina horrek ekartzen duen kutsadura guztia, ez da gertatu nolabait fitosanitario gutxiago erabili denik transgeniko bat jartzeagatik. Momentu, ez dakit, baton bat igual bai, baina ez da gertatu Argentinan soja asko jartzen den tokian fitosanitario gutxiago erabiltzen denik, edo estatu batuetan. Hemen ere nahikoa erabiltzen dugu, eta oraindik gehiago. Ez dago nolabait lotura bat transgeniko gehiago, fitosanitario gutxiago, hori ez da gertatu. Orduan alde hortatik uste dugu betiko nekazaritza dela alternatiba. Bai, eta gero ere, badago jendea kritikatzen duela, egia dela, bai, populazioa handiz dagoela eta gorantz doala eta gosetea dagoela, baino transgenikoak ere 30 urte eramaten dutela hemen, eta arazoa ez dela horregatik konpondu, baizik eta arazoa bertzen onbaiten dagoela, ez? Bai, transgenikoak, lehen esan dizudana, investigazioa ez da itxi beharko, eta agian gertatu liteke zerbait suertez edo lanaren poderioz zerbait ona ateratzea, eta gertatu da, insulinaren kasua. Eta ari dira esaten, ez? Tomatean lan asko ari dira egiten kantzerraren kontra, baina kantzerraren kontra formula magikorik ez dago. Beste ikuspegi orokor batetik egin behar zaio aurre elikadurari, ez? Denetatik jan, nolabait sano jan, ez dugu uste transgenikoak hori ekarriko duenik, ez? Mundua salbatuko duenik alde hortatik. Atea itxi gabe ere, baina asko neurtu behar da, asko arautu behar da, eta nik uste dut Europak alde hortatik bai, desente arautzen duela. Baina gainera uste dugu ez dela beharrezkoa. Gai gara, elikadura sortzeko gai gara. Esaten da, ez? Transgenikoekin, sekiaren aurkako, momentuz ez dago, sekiaren aurkako, sekia batean errezago aurrera egingo duenik landareak, transgenikoaren eraginez. Olakorik ez dago. Ari dira, lanean edo esaten dute gutxienez, ari dira olako gauzak nolabait investigatzen, baina olako soluziorik ez dago oraindik. Orduan ez dut uste horrek salbatuko dituenek. Eta gero ere, hain zuzen ere olako adaptazioak baditugula bertako haziekin, ez? Hor egon da galera handi bat hazien aniztasunan, eta hain zuzenen bagenituen olako... Bai, azkenean ez transgeniko bidez, baino selekzio bat beti egin da. Nekazariak beti ikusi du, hau honekin kruzatu ezkero sortzen denak hobeki ematen du, edo babarrunak denok ikusi dugu etxean, amona babarruna hoberena behisten azitarako, politenak, hori beti gertatu da, selekzio hori beti egin da. Edo ardiekin, edo ari hobea, edo ardi honek, ama honek besne gehiago, beti egin den gauza bat da. Eta egiten da transgenikorik gabe ere, ez? Mejora genetika hortxe dago.
Momentu honetan ez da produzioa arazoa. Momentu honetan, ez dakit, behi batek 10.000 litro ekoizten ditu, eta esnea soberan daukagu. Beste gauz batzutara jo behar dugu, ez? Eta batez ere sortzen dugun hori aprobetxatzen, ez? Lehen esan dudan, eren bat galtzen badugu, hor zerbait larria gertatzen da. Ulertzen da, elikaduraz ari gara eta galdu eta asko galdu beharko dela, baina hainbeste. Piskat hori da gure ustez jorratu behar den bidea. Galdera honi erantzun eman baino lehen piskat esan nahi nuke nire iritzizia guztiok jandugula genetikoki eraldatuta dagoen landare baten zerbait. Gaur egun mundu mailan eta hemen ere kanpotik datozen transgenikoak batez ere dira artoarenak, kolza, soja eta nagusiki horiek. Orduan guk zuzenean jan dezakegu esne delako hori edo soja esne hori, segunetan ondik datorren aukerak ditu izatea hori, eraldatutako landare baten jatorria duena. Gero beste aldetik daukagu ganadu ere, behiak edo ardiak hauek segunetan ondik datozen beren pentsu hori, jaten ari dira eraldatutako landare baten frutu bat. Orduan hori esateko hori, agian transgenikoak ditugula uste bine hurbileago. Alde honak, nik esango dudanak dira zientzia basikoaren aldetik, ez? Izan daitezke, teknika honek bitartez egin ditazkigu landareak ur gutxiagorekin berdin edo gehiago ekoizten dutenak, edo ongarri gutxiagorekin berdin edo gehiago ekoizten dutenak, egin daitezke ere kultiboak dauzkatenak, imaginatu, esageratu daz patata edo garia, dauzkatenak nitrogeno gehiago, proteina gehiago, algodoi gehiago, hau da, gure elikadurarentzat interesgarriak diren edukien maila igo dezakegu. Horrek osasunerako alde ona izango luke. Hori, zientzia basikoaren aldetik. Alde txarrak, nik ikus nezaken arazo nagusinetariko bat da, epe luzean gure osasunan izan dezaken edo ez, eragina agian ez dakigula. Nik dakidanez, lehen transgenikoak sortu ziren behintzat gai hauetan duela 30 urte, orduan 30 urte horien buruan ez dakigu zer eragin izan dezaken gure osasunengan. Gero gauza badazuk egiten zu aldaketa genetiko bat, gertatu liteke prozesu horren bitartez beste eragin kolateralak izatea. Hori ere begiratu beharko litzateke. Gero biodibertsitate kontuan ere eduki behar dugu arreta pixka bat, askatzen bada landare bat kanpoan, gero polena edo hori garraiatzen da batetik bestera, eta horren gerta daiteke ez dakigu zer egin duen horrek biodibertsitatean. Hori kontutan hartu beharreko zerbait da. Eta azkenean horrela pixkat pentsatu batez ere gaur egun enpresa batzuk badaude ekoizten dituztenak hazi hauek, gauza da, nekazariak erosi behar baditu, dago pixka bat menpe gutxi batzuren prezioan edo horrelakoan, ez? Hori izan deke pixka beste kontutan hartzeko gauza bat. Eta honekin aietu gara saioaren bukaerara, mil esker handiz Felipe. Horai saio guztietan bezala eskatuko datzugu gure ritual txiki hori dela batetik gomendatzeko, ez dakit, gaiarekin zer ikusia duen edo nahi duzunarekin pelikula bat edo liburu bat, eta bertzetik ekintza bat aldatu beharko genukena gure egunerokotasunean. Liburu bat, azkena irakurri doana, esango dut, lagun batek idatzi du gainea, hasi berria da, orduan pixka bat berari laguntzeko ere, epizentroa izena du, Nerea Loiolak idatzi du, eta pixka bat ipuin motxa dira. Helduentzako egindako liburu bat da, aurretik umentzako bi liburu txiki argitaratu ditu, eta izugarri gustatu zait, egia esan harritu nau eta komentatzen dut, epizentroa. Epizentroa. Bai. Eta zerbait aldatu beharko genukena? Aldatu, azken aldi honetan ez dakit, bizitzak horrela eraman didalako meditazioa. Komendatuko nuke egunero 10 minutu, 15 minutu hartzeko eta ezagutzen hasteko interneten jarri ezkero, hortarako ere balio du internetek, meditazio giatuak ere badaude eta gauza politia, niretzat deskubrimentu bat. Baratze ere izaten da batzutan meditazio aukera bat? Bai, baratza ere bai, edo ardiekin bide batean poliki joatea, haiek atzetik dituzula, hori ere meditatzeko... Eneren adar berria. Ene politia da, momentu politia da, hoitxe.
Ene meditazioa. Hoxe, nire meditazioa. Esker handiz Felipe, honekin urrengo saioan arte. Bale, nahi duzuen arte, eskarrik asko zuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.